Oaz, baina bakizue, bihar hemen izango gai duzula zintzo, kolpez kolpe antenatik at. Noski baietz, gabon pasa, mila esker, gabon. Kompatuli! Tú y yo no nos entendemos, es un corrido. Dentro de este puto juego acabo vencido. Te tiro y no me coges ni un envido. Y a mí se me encoge el pecho, estoy mal herido. Por la puerta grande entramos y éramos como mi carne. Pero te acabo frustrando que me hablaras siempre en balde. No quería entender señales, quería echar orden a grande. Y ahora nos están echando y nunca nos vi tan distantes. Y el trauma que nació de haber perdido rompió para siempre nuestra parejita. Ya no queda, solo quedan dos taraos con pipa disparando noche y día. Y yo que me creía el rey de bastos, sin una reina no saco tanto. Me muerdo el labio y ni siquiera lo nota. Si quieres mus, dímelo y ve a por otras. Tú y yo no nos entendemos, es un mus corrido. Tú y yo no nos entendemos, es un mus corrido. Te tiro y no me coges ni un envido. Te tiro y no me coges ni un envido. Tú ibas pero yo dije que no quiero. Acabó la mano y no teníamos juego. No me entendías ni una seña. Yo envidiaba grande y tú a pequeña. Yo me jugué todo, mi amor. Íbamos de mano y quisiste pasar. Dijiste que me querías pero era farol. Y me lo tragué, pero era mentira. Tú y yo no nos entendemos, es un mus corrido. Dentro de este puto juego acabo vencido. Te tiro y no me coges ni un envido. Y a mí se me encoge el pecho, estoy mal herido. Tú y yo no nos entendemos, es un mus corrido. Tú y yo no nos entendemos, es un mus corrido. Te tiro y no me coges ni un envido. Te tiro y no me coges ni un envido. Aurtengo udan denerako soluzioa duzu, Euskaltelek berriara dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraza den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Gorputzarekin jarraitzen dugu, batzutan txaloekin eta batzuk ite dute hobeto besteak baino. Erritmoa! Bai! Bere ikurrak E baten antza dauka, eta Europar Batasunean asko erabiltzen da txampona. Jarioka, asmatu hitz ezkutua, kontuz hitz debekatuekin. Datorren geltokira txirrindula zurbilduko gara. Bereziki, zuntza naturalez egindako kuadroa duen bizikletan eta horretarako Axalko ezagutuko dugu. Axalko zurgindegi bat baino gehiago den proiektua ezagutuko dugu.
Jaurlaritzako martxa handaia da lehendakaria karguaz jabetu ondoren atzo sinatu zen Jaurlaritza berriko sailen dekretua. Gobernuaren sailen egitura eta haien egitekoak zehazten dituena. Eta gaur goizean argitaratu da dekretua Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialean. Dekretu horretan jasotzen da, hain justu, lehendakaritzak bere gain hartuko dituela berritasun politikak eta horiek sustatzeaz arduratzen den erakundea, emakunde. Lehendakariarekin batera beste 8 gizonek eta 7 emakumek osatuko dute gobernua. Ia denek lehen aldiz arituko dira sailburu, 3 izan ezik, Bingen Zupiria, Nerea Melgoza eta Javier Hurtado. Eta kargu hartzearen ondorei begira, Jose Díaz Antxustegi, EAJak Eusko Legebiltzarrean duen bozeramaileak, Radio Euskadin esan du, EH-Bilduren aldetik entzun zutena gustoko zitzaiela akordioak lortu nahi baituzte, baina ez direla fio. A algunas de ellas no las conozco personalmente y creo, como le decía al principio, que eso puede ser también una buena noticia. El hecho de que haya gente que se incorpora a la política a la que yo, por ejemplo, no conozca personalmente, me parece que puede ser una buena noticia, porque quiere decir que hemos sido capaces de atraer al servicio público, de atraer a un gobierno para poder hacer políticas de país a personas que a lo mejor no estaban incorporadas en las estructuras de los partidos y que deciden, como le decía, aparcar, hacer un sacrificio en términos personales y familiares para aportar a esta causa que se llama Euskadi. Eta EH-Bilduren bozeramailearen ustez, hau da momentua autogobernuaren eztabaidan aurrera egiteko, horretarako abiapuntua zein den argitzea falta dela uste dut. Eta hori faltan du EAJ-PSE akordioan. Gaur goizean izan da Peio Otzendiano Euskadi Irratian eta beste behin ere elkarneako eskua luzatu dio Imanol Pradales lehendakari izendatu berriari. Datua da inoiz baino sail gehiago da, ez? Orduan, bueno, ikusi beharko da, ez? Antolaketa hori zer ematen duen, egia da sail asko direla, inoiz baino gehiago. Dugu aurre juzgurik egin, ez? Nik uste dut gobernu bat epaitu behar dela bere ekintzengatik eta orain egun, uste dut kortesiazko egun horiek zor zaizkiola gobernu honi. Eta politikan jarraiki, baina iparraldera salto eginez, garaipen argia eskuratu du Pascal Jokuf Bezkoitzeko herriko bozen bigarren itzulian. 876 herritarrek eman diote babesa, 45,6. Eta Fabien Etzegaraik 678 botu eskuratu ditu, 404,4. Herriko kontseilu berrian 18 eserleku izango ditu Jokuberen taldeak eta 5 Etxegarairenak. Jokubek esan du astea bukatu aurretik antolatu nahiko lukeela auzepeza izendatzeko lehen bilkura. Etxegarai berriz dudan ezarri du hautetsi izaten jarraituko duen ala ez. Herrian ikastola berria eraikitzeko proiektuaren inguruan sortutako gatazkaren arira, Fabiene Aienza auzapezak dimisio eman zuen martxuan, gutxiengoan gelditu ondotik. Pirinio Atlantikoetako prefetuak hauteskundeak aurreratu zituen eta herritar askok parte hartu zuten lehen itzulian. Eta sortuk nazio konferentzia egin zuen Agurainen larun batean eta ostiralean. Arkaitz Rodriguez indazkari nagusiak ziurtatu du alderdi abertzaleak berebiziko garrantzia egin duela hegemonia subiranista eta aurrerakoia eraikitzeko bidean. Eta sakabanaketa amaitu duela. Urte eta 9 egun, hori da sare herritarraren lehen ekitaldiaren eta atzokoaren arteko denbora tartea. Epe motza gertaera politiko eta sozialen abila da bizian. Joseba Azkarraga eta Bego Atza platformako eledunen esanetan, baina luzea bizitza baldintzetan dieten arazoen konponbideen zain daudenentzat. Izan ere, bere 10. urte mugan plataformak gogoratu du oraindik ez dela konpondu euskal presoen auzia eta euskadi gizarteari dei egin dio lanean jarrai dezan erakunde politiko eta judizialen bitartez. Gainera adierazi dute euskal gizarteak erabaki behar duela euskal presoak nola eta noiz etxeratu.
Gabon guztioi, ekainak 24 ditu, San Juan eguna dugu, eta asteburuko bueltakoei helduko diogu. Izan ere, Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Gernikako zuhaitzpean eta Agirre lehendakariaren antzeko formula erabilita jabetu zen karguaz. Aurreko lehendakari jeltzale guztiek bezala Gernikako zuhaitzpean eta Agirre lehendakariak erabili zuen antzeko formularekin jabetu da Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakari karguaz. Eusko lur gainean zutunik, jangoikoaren eta euskal gizartearen aurrean apalik, Gernikako zuhaitzpian, asaben gomutaz, herri ordezkari zareten zuen aurrean, nire agintea zintzo betetzea zindagit. Ekitaldi solemnea izan da Gernikako batzarretxean eta bertan izan dira legebiltzarra osatzen duten legebiltzarkideak, baita erakundetako eta euskal gizarteko ordezkariak ere. Ia 300 gonbidatu izan dira bertan. Lehendakari berri 12etarako minutu gutxi faltaz direla heldu da Gernikara, Bakartxo Tejeria legebiltzarreko presidenteak harrera egin dio eta ondoren Inigo Urkullu lehendakariarekin batera batzarretxera sartu dira. Legebiltzarreko mahaiko kideekin batera eta txistu doinoekin egin dute bidea. Zin egin ostean Juntetxe Barrutik hartu du hitza lehendakariak. Eusko Legebiltzarraren borondatez eta zina egin ondoren jabetu egiten naiz Euskal Herriko Jaurlaritzaren lehendakari karguaz. Eta neure gain hartzen dut kargu hori, eta baita estatuaren ordezkari arrunta izatea ere ordenamendu juridikoaren arabera. Agur jaunak eta andereak doinua lagun, agintemagia eskuan, ganberatik irten eta aritz zaharrera joan da ohiturari jarraituz. Ertzaintzaren bandak Gernikako arbola jo du ekitaldia amaitzeko. Asteburuan jakinarazi zuen Pradalesek bere Eusko Jaurlaritzaren egitura 15 sail izango ditu, inoiz baino gehiago. Esan bezala, Imanol Pradalesek orain arteko Eusko Jaurlaritzarik handiena gidatuko du. Imanol Pradalesek larunbat goizean lehendakari karguaz jabetu zen eta arratsaldeko lehen orduan gobernu taldeak osatuko duten 15 sailburuen izenak argitu zituen. Orain arteko Eusko Jaurlaritzarik handiena gidatuko du Pradalesek, 8 gizonek, 7 emakumek 15 orotara. Bingen Zupiria, Nerea Melgoza eta Javier Hurtado izango dira errepikatuko duten bakarrak, beste guztiak lehen aldizariko dira. A algunas de ellas no las conozco personalmente y creo, como le decía al principio, que eso puede ser también una buena noticia. El hecho de que haya gente que se incorpora a la política a la que yo, por ejemplo, no conozca personalmente, me parece que puede ser una buena noticia, porque quiere decir que hemos sido capaces de atraer al servicio público, de atraer a un gobierno para poder hacer políticas de país a personas que a lo mejor no estaban incorporadas en las estructuras de los partidos y que deciden, como le decía, aparcar, hacer un sacrificio en términos personales y familiares para aportar a esta causa que se llama Euskadi. Kargu horietatik 10 jeltzaleen esku geratuko dira eta 5 sozialisten esku. Gobernua handitzearen arrazoiak 2 dira nagusiki, batetik Euskadiko erronkei eta gizartearen
behar izanei hobeto erantzutea eta bestetik oinarrizkoak diren sail guztiak kargu baten esku egotea. Datua da, inoiz baino sail gehiago daudela, ez? Orduan, bueno, ikusi beharko da, ez? Antolaketa hori ematen duen, egia da, sail asko direla, inoiz baino gehiago. Ez dugu aurre juzgurik egin nahi, ez? Nik uste dut gobernu bat epaitu behar dela bere ekintzengatik, eta orain egun, uste dut kortesiazko egun horiek zor zaizkiola gobernu honi. Pradalesek bi lehendakari orde izango ditu, Ibone Bengoetxea jeltzalea eta Mikel Torres sozialista. Aldi berean beste ardura batzuk izango dituzte, kasu honetan Bengoetxea kultura eta hizkuntza politikako sailburu izango da, eta Torresek ekonomia, enplegu eta lan saila gidatuko du. Osasun saila Alberto Martinezen esku egongo da eta hezkuntza sailaz Begoña Predosa arduratuko da. Juan Ignacio Perezek hartuko du Unibertsitate Zientzia eta Berrikuntza saila. Noel Danjou Ogasun eta Finantzia sailburu izango da. Mikel Jauregik Arantxa Tapiaren leku hartuko du Industria, Trantsizio Energetiko eta Jasangarritasuneko sailean, eta Amaia Barredok elikadura, nekazaritza garapena eta arrantza zuzenduko du. Mugikortasun eta etxebizitza saila Susana Garziak kudeatuko du eta justizia saila Maria Jesus San Josek. Sailburuek asteartean egingo dute karguaren zin. Pradalesek berdintasuna berriro lehendakaritzara eraman izana goraipatu du, baina Ogasun sailburua Irungo alarde diskriminatzailearen defendatzaile sutsua izan da. Horrez gain izan ere, sailburuaren izendapena karrabotza sortu dute. Osakidetzako epe irregularen zegoen bat, ustezko prebekatzailea beste bat, eta 3 sailburu erdaldun dira. Eta politika kontuekin jarraiki, garaipen argia eskuratu du Pascal Jokub Eskoitze herriko 5. itzulian. Nombre de votants 1593. Exprimé 1504. Ont obtenu Pascal Jokub 836 voix, 55,59%. Etchegaray Fabienne 668 voix, 44,41%. Donc il y a 18 sièges pour l'équipe de Pascal Jokub et 5 sièges pour l'équipe de Etchegaray Fabienne. Et voilà, je suis très satisfait du résultat. Je remercie tous les électeurs qui ont su exprimer leur suffrage au second tour. On avait identifié 2 solutions pour le terrain à côté de l'école publique. Et après, il faut savoir qu'il y a un projet de collège aussi. Donc il ne faut pas se refuser de voir avec le département s'il n'y a pas une possibilité d'intégrer l'Ikastola au sein du périmètre du collège. Eta Astarek bere 10. urteurrena ospatu zuen atzo Donostian. Zuzenbidea ezin da erabili kartzelan daudenei galarazteko haien espetxe egoera alda dezaten. Eskubideak urratzen dituen gotortze judizialak
ez du ezertan laguntzen inoren mina arintzen. Aitzitik, ez dago biktimentzako ordain egokirik, zuzenbidea ezpada. Ezin da herrialde bat eraiki pertsonen eskubidei bizkar eman da. Gure historiako aro tragiko bat gaitz osatzea ekarriko lukeelako. Presoen eskubidez kezkatu behar dugu gizarte gisa. Gure herrian gertatu diren indarkeria guztien, biktima guztien eskubidez kezkatu eta arduratu behar dugu ein berean. Biktimek eta presoek eskubidea dute entzun eta errespetatu ditzagun, eta haien eskubideak bete daitezen. Finean benetan gauza dadin hiruko hau. Egia, justizia eta erreparazioa. Eta une honetan ez dugu ahaztu nahi beharrezkoa dela etxerako bidean bultzada bat ematea oraindik erbestean edo deportazioan daudenei. Konponbideak osoa izateko ez du inor atzean utzi behar. Eta 7. Nazio konferentzia egin du sortu ekainaren 21 eta 22 agurainen. Ipar Euskal Herrian eta Europan oroar fasismoak izan duen gorakadaz kezka agertu du Arkaitz Rodriguez idazkari nagusiak. Horri aurre egiteko ezberdintasunak alboratu eta minimoetako akordioak eta fronte zabalak eraiki beharra aldarrikatu du. EH-baik egin berri duen bezala. Herri mobilizazioarekin, ezberdinen arteko elkarlanarekin, akordio zabalekin lortuko dugu bakea, lortuko dugu askatasuna eta lortuko dugunez preso, ieslari eta deportatu politikorik gabeko etorkizun bat. 3 lorpen, 3 ondorio eta 3 erronka nagusi. Lehen erronka nagusia, burujabetza nazionalaren berreskurapenean jauzi bat ematea. Herri honek jauzi bat behar du burujabetzan, bai, baina herri honek jauzi bat behar du ere lurralde artikulazioan, politika publikoetan eta oro har nazio eraikuntzan. Egunetik egunera gehiago izatea da. Hori da askapen prozesuan, prozesu independentistan aurrera egiteko gako eta berme nagusia. Guk ez dugu etxiko herri hau bere buruaren jabe egin arte. Guk ez dugu etxiko Euskal Estatu independente, sozialista, feminista eta euskaldun bat lortu arte. Beraz, segi gogorlanean, eskerrik asko berriro ere, hausnarketa eta eztabaida on, eta gora Euskal Herria askatuta. Bilboko udalak Francisco Javier Núñez polizia indarkeriaren biktimaren omenezko oroigarri bat jarri du. Udalak jarri duen 5. plakada, baina poliziaren biktima bati eskainitako lehena. Núñez 1997ko maiatzaren 30ean hil zen Espainiako polizia armatuak torturatu ostean. Polizia ekintza ez legitimo baten biktima izan zen Núñez, Pedro Ibarretxe kalean jarri duten oroigarriak dio ere. Albiako lorategien alboan eta Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiaren parean jarri dute ura. Azaldu dutenez, lekua bere simbolismoagatik aukeratu dute. Hain zuzen, azaldu dute justizia bilakatzeagatik hil zutela Núñez. Hark poliziaren kolpeak jaso zituen 3 urteko alabarakin paseatzen ari zela. Indautzuko auzoan manifestazio batekin topo egin zuenean. Jasandakoa salatzera joan zen, baina salaketari men egitetik urrun 13 eguneko sufrimendua eragin zioten poliziek. Eta Bilbotik Iruñera, Sanferminetako bizikidetzaren aldeko manifestua babestu dute Iruñeko udal taldek. Aho batez babestu dute Joseba Asiron alkateak proposatutako 2024ko Sanferminetako bizikidetzaren aldeko manifestu soziala. Iruñeko udaleko taldeek aho batez babestu dute Joseba Asiron alkateak proposatutako 2024ko Sanferminetako bizikidetzaren aldeko manifestu soziala. Bozeramaien bileran aurkeztutako testua da eta elkar bizitzaren printzipioa oinarrizkoa dela defendatzen du.
Eta printzipio horrek, jaieremu guztiak jaietako lehen egunetik azken egunera bitartekoak, eguneko edo gaueko edo zein ordutan eta bere esparru guztietan hartu behar dituela aldarrikatzen du. Jakina, zazpiko prozesioa eta bereziki Kuriakaletik igarotzea barne. Azken finean, ideia nagusia da, Iruña hiri irekia dela, anitza, eta oso anitza da, jendeari dagokionez, eta zinismenak, eta orientazio sexualak, eta bar. Eta orduan horren neurriko festak behar ditugula. Festak izan behar dira gizartearen isla. Eta ikuspuntu horretatik iruditzen zaigu mundu guztiak eroso sentitu behar duela bere hirian jaietan. Urtero jaiak baino lehen bozeramaileek onartzen duten testua da. Naiz eta aurten berezia izan manifestuaren itxura hartu duelako. Alkateak bultzatutako testuaren arabera, Sanferminak iruindar guztien jaiak dira. Eta ideia da, hemendik aurrera eta urrengo egunetan Sanferminak iritsi arte, saiatuko garela gizarteratzen, saiatuko garela sozializatzen manifestu hau, elkarteekin, kolektiboekin, entitateekin, instituzioekin, eta Beraz, Joseba Ziron Iruñeko alkateak aipatu duen bezala, hemendik aurrera entitate eta elkarte ezberdinekin bilduko da, manifestuaren edukia eta helburuak azaltzeko. HTaren Gasteizko alternatiba indarra hartzen ari da Eskio itsasoko konexioa alboratuz. Azken zantzuen arabera, badirudi trena Gasteizetik joatea lehenesten ari direla. Beraz, Aralar mendilerroaren azpitik, 22 kilometroko tunel batetik igaroko litzakeen Eskio itsaso eta Iruzurtzun arteko linea albo batera geldituko daiteke. Hori ala, Gipuzkoako diputatu nagusia Eider Mendozak bere kezka adierazi du Eskio itsasoko konexioa defendatuz. Urteak dira Euroeskualdea batu nahian abiadura handiko trena bultzatzen ari direla. Hori bere Euskal Herritik igarotzea nahi da, baina zalantza izan dute nondik batu Paris eta Madril, alegia zen lotura egin Nafarroa eta Gipuzkoaren artean. Hasieratik bi aukera daude mahai gainean, Ezkio itsasoko estazioa edota Gasteizkoa. Azken zantzuen arabera badirudi trena Gasteizte joatea lehenesten ari direla. Beraz, Aralar mendilerroaren azpitik 22 kilometroko tunel batetik igaroko litzateken Ezkio itsaso eta Irurtzun arteko linea albo batera gelditu daiteke. Gasteizko alternatiba indarra hartzen ari da Espainiako gobernuaren baitan Euskal Herrikoa Iruñarekin lotzeko aukera nagusi gisa, Ezkio itsasoko konexio alde batera utzita. Albiste horien ostean Gipuzkoako diputatu nagusi Eider Mendozak bere kezka adierazi du Ezkio itsasoko konexioa defendatuz. Gipuzkoarrok urteak daramatzagu abiadura handiko trenaren zain. Horregatik oso albiste txarra da jakitea maigainean dagoela Euskal Herrikoaren eta Iruñaren arteko lotura gure lurraldetik urruntzeko aukera. Gauzak horrela diputatu nagusiak eskatu du Gipuzkoan HTA martxan jartzeko falta diren obretan aurrera egiten jarraitu ezatela. Eta Donostia, Irun eta Ezkio itsasoko geltoki berriak eraikitzeko lanak azkartu daitezela. Halaber, Espainiako gobernuari eskatu dio espreski lehentasuna eman diezaiola HTA Nafarroarekin Ezkio itsasotik lotzeari. Irizpide ekonomikoak eta enpresa handien interesak lehenestea eta bizkaitarren osasuna eta ingurumenerako eskubidea ez kontuan hartzea aurpegiratu diete hainbat talde ekologistak agintari politikoei. Bizkaia ez dago salgai lelopean makroproiektuaren aurkako manifestazioa egin zuten larunbatean 100 lagunek Bilbon, Eusko Jaurlaritzaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren egoitza nagusiak lotuta. Eta Bizkaian egin asmo dituzten azpiegitura handien ondorio kaltegarriez ohartarazi zuten. Urdaibaiko Guggenheim, Bilboko itsadarraren azpiko tunela, HT abiadura handiko trena, goitentzio sarea, errepide handiak, parke eolikoak, halako azpiegitura handi ugari ageri dira Bizkaiko agintari politikoen agendan, baina mugimendu ekologistaren ustez, horiei buruzko eztabaida zabaldu behar da. Kalte ugari ekarriko baitituzte. Egitasmo horien atzean dagoen pentsamolde ekonomikoa kritikatu dute. Europako abangoardia ekonomiko bihurtu nahi dute Bizkaia eta horrela etengabeko hazkundea sustatzen jarraitu munduko baliabideak mugatuak diren arren. Hortaz, ingurumen eta gizarte ondorioak kontuan hartzen ez dituzten politika ekonomikoak alboratzea galdegin dute.
Eta Baserriko Usta Urteaga Urkulegi Etxaldean ospatu dute lurretik lurrerekin eta lurrarentzat. Laborantza ekologikoa ezagutu eta musikaz gozatzeko ekimena Gipuzkoako itsaso herrian dagoen Urteaga Urkulegi Etxaldean egin dute agroekologia ezagutzera eman eta eredu horren alde komunitatea indartzeko helburuz. Lurretik lurrarekin eta lurrarentzat aurtengo Baserriko Usta Gipuzkoako itsaso herrian dagoen Urteaga Urkulegi Etxaldean ospatu dute. Laborantza ekologikoa ezagutu eta musikaz gozatzeko ekimena da. Euskal Herriko ekoizle ekologikoak batzen dituen EH kolektiboak antolatu du beste behin agroekologia ezagutzera eman eta eredu horren alde komunitatea indartzeko helburuz. Ingurune natural ederrean garatu da jaialdia, Aizkorri Txindoki eta Goierriko herri muinozen belazen panoramika agiri baita Urteaga Urkulegi Etxaldetik. Baratza ikusi, musika entzun, natura usaindu, esperientzia ukitu eta bertako jakia dastatzeko eguna izan dute. Etxaldea eta bertako ekoizpena zuzenean ezagutzeko bisita gidatu batekin ekin zioten egitarauari. Ondoren kontzertu berezia eskaini zuten Jo Maia, Gorka Hermosa eta Peio Ramirezek. Lastozko tranpaldoaren gainetik kantu bat gara aletuz aritu ziren. Berezia izan zen ohiko ikuskizunetik aparte 3ko formatu akustikoan jo zutelako. Eguna borobiltzeko bertako produktu ekologikoekin osatutako lagunarteko bazkaria egin zuten. Jatetxe ederra muntatu zuten Urteaga Urkulegiko bordan, eta bertaratutakoen arabera menua zoragarria. Baina ospakizuna ez zen hor amaitu. Kulturarteko tasuna migratzaientzako babesa eta kolektibo horien elikadura eskubidea lantzen dituen Agarasa Mazi elkarteak ere parte hartu zuen musika emanaldi batekin. Bazkalostea girotu zuten kulturarteko tasuna ospotuz, lurretik lurrarekin eta lurrarentzat. EH kolektiboaren eta paperezko kontzertuak ekimenaren elkarlanetik jaiotzen Baserriko Usta 2017an. Geroztik hainbat etxaldetako esperientzia ezagutzeko aukera eman du, eta musikari ugarik parte hartu du. Aurreko edizioetan esaterako Anari, Mikel Urdangarin, Petxi, Mize, Uger, Ruper Ordorik eta Sendarineko Aizpak igo dira landa eremuko odoltza berezia honetara. Eta Gipuzkoatik Nafarroara Zugarragatzeko kideek beste behin mobilitzeko deia egin dute Lizarrako udalak jarri dizkien isunen aurrean salaketa jartzeko. Guztira 20.000 euro baino gehiagoko isunak jaso dituzte. Udalaren mehatzuen aurrean 2 eguneko egitaraua prestatu dute. Ostiralean asanblada irekia eta kalejira informatiboa egingo dute eta larunbatean mahai ingurua eta bazkaria egingo dute. Eta horrez gain manifestazioa 6:30. Sugarra gaztetxeko kideek Lizarrako kaleak hartu dituzte azken urteetako alderdi instituzionalen jarrera salatzeko. Nafarroko gobernu eta udaletxearen partetik 20.000 euroko isunak jaso dituzte eta UPNek Lizarrako udalean agindupean dagoen alderdia mehatxu zuzenak egin dizkie. Goizean zehar gaztetxeko belaunaldi ezberdinetako kideak bildu ziren, urte ezberdinetako balorazio bat egiteko. Manifestazio handi batek Lizarrako kaleak hartu zituen eta Foru Plazan gaztetxeko kide ezberdinek manifestua irakurri zuten. Gazteek diotenez, gaztetxea gazteontzako sozializazio eta politizaziorako tresna da eta ez diote espazioari uko egingo. Gaur ikusi den moduan, eraso hau ez da gaur egun gaztetxeko asanbladan gabiltzanen aurkakoa bakarrik. Eraso hau instituzioengandik modu autogestionatuan antolatu den eta 28 urteko ibilbidea duen proiektu zabal baten aurkako erasoa da. Eraso hau, azken urteetan Euskal Herri osoan egon diren gaztetxe eta gune autogestionatuen aurkako erasoen zerrendan bat gehiago da. Gaztetxeak aurrera egiteko ahalbidetu duten guztiei eskerrak eman nahi dizkiete. Bai Lizarrako herritarrei, bai beste herritakoei ere. PSN eta UPN alderdiengana zuzendu dira zuzenean. Nafarroako gobernuan dagoen PSN zein udalean dagoen UPNren oztopoen gainetik, gaztetxeak aurrera jarraituko du. Beraien eskuetan dagoen represioaren bidea itxi eta gaztetxearekin errespetuzko bideak irekitzea. Manifestazio honek erakusten duen moduan, Sugarra herrian erratutako espazioa da. Gazteriari zuzendutako espazio bat baino gehiago da. Lizarrako 100 pertsonak sinesten dugu proiektu honetan. Entzun dezatela instituzioen bulegoetan dauden politikari profesionale gure mezua. Utzi Sugarra batean. Argi utzi dute beraz, erasoen gainetik aurrera jarraituko dutela. Gazte asanbladan parte hartzeko deia egin dute ere.
Arabako landa eremuko biztanleek energia berriztagarri nahi duten enpresa aldetik izaten ari duten jasarpena salatu dute asteburuan, UAGA Bionekazaritza eta Araba Bizirik elkarteak. Gorbeialdeko Ekiola parke fotovoltaikoa sortzeko tramiteak martxan jarri dira, eraikitzeko baimena eskatuta. Zigoitean 2.300 eguzki panel baino gehiago instalatu nahi dira proiektu honekin Euskadiko agintaritzaren aldizkariak jasotzen duenaren arabera. €1.000.000 inguruko aurrekontua bideratu nahi du Gorbeialdeko Ekiola kooperatibak. Parke fotovoltaiko hau jada martxan dagoen Ekiolen sarearen parte izango da. Euskal Energiaren erakundeak eta Mondragon taldearen krean osatzen duten Ekiola taldeak bultzatutako parkeak dira Ekiolena. Bizilagunen arteko kooperatibak sortzea bilatzen dute energia sortzeko proiektuetan parte hartuz. Azpeitia eta Arraia Maeztun jada funtzionamenduan daude Ekiolak sustatutako parke fotovoltaikoak. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hainbat herrietan antzeko proiektuak garatzen ari dira. Prozesuaren fase ezberdinetan daudenak. Donostia, Lea Artibai edota Arabar Lautadan olako parkeak egiteko asmoa ere badago besteak beste. Gorbeialdekoa ez azken egunetan energia berriztagarrien zerikusirik duen eta ezagutzera eman den proiektu bakarra. Solaria enpresak Santurce Solar bat parkea eraiki nahi du Argantzunen, Trebinun. Bertan sortutako energia Santurtziraino eraman nahi du. Besteak beste, Herribera Goitia, Zuia eta Zierbena zeharkatuko duen goiten txoko linea bat eraikiz. Bi proiektu hauek, Gorbeialdeko Ekiola eta Santurce Solar bat, ezagutzera eman dira orain, interesa dutenek alegazioak aurkezteko aukera izan ditzaten. Espainiako lan ministerioak COE eta Zepimen patronalei aurpegeratu die gaur Espainiako gobernuak lanaldi murrizketari buruz egindako planteamenduei proposamen idatzirik aurkeztu. Ez izana eta datorren asteleheneko bilera eramateko deia egin die. Elkarrizketa sozialeko mahaiaren bileraren amaieran, indarrean dauden asteko 40 orduetatik 38,5 orduetara eta 2025ean 37,5 orduetara murrizteko. Estatu idazkariak gogarazi du PSOEren eta Sumarren gobernu akordioan jastako neurri horren negoziazioa urte hasieran hasi zela. Eta patronalak eta sindikatuek bi aldeko negoziazio paraleloa ireki zutela, baina horrek ez duela emaitzarik eman. Halaber gogarazi du murrizketa ordutegi erregistroan aldaketak eginez martxan jarriko dela digitala izango baita, neurria betetzen dela modu eraginkorrean kontrolatzeko. Eta ekonomiako bueltakoei jarraiki pentsiodunek kolektiboaren legedia aztertu eta hobetzeko eskatu dute Nafarroako gobernuari. Pentsionisten mugimendua beste astelen batez, udaletxe plazatik Nafarroko parlamentura mobilizatu da 1.080 gutxeneko pentsioak exigituz. Joan den maiatzaren 20an, Nafarroko parlamentuaren aurrean beste manifestazio bat egin zuten, Nafarroko pentsiodunen mugimenduak parlamentu talde guztiei zuzendutako gutun bat ematearekin batera. Idazki horretan, Nafarroko milaka pentsioduni eragiten dieten 2 erreklamazio aurkeztera etorri ziren. 1979 baino lehen, lan mutualitate zarrei ekarpenak egin zitieten Nafarroko mutualista erretiratuentzako irtenbide bat eta zerrapetu behar ez zituzten ekarpenengatik. Persona fisikoen erretimendua zergan dagozkien itzulketak. Horretarako, Nafarroak 2019an onartu zuen araua indargabetzea eskatzen dugu. Pentsionistek diotenez, Nafarroko gobernuak aurrekontuetan arau aldaketa egiteko konpromisoa hartu zuen eta ez du bete. Pentsionistei buruzko legedia aztertzeko udala eta gobernuaren artean lantalde bat sortzeko konpromisoa hartu zuten. Naiz eta ez da hobekuntza horiek, ez da lantaldea pentsionistek diotenez ez dituzten bete. Lantalde horrek pentsioi buruzko legedi osoa aztertzea zuen helburu. Kotizazio gabe pentsioak, errenta bermatua eta zerga bidezko kenkariak. Baina baita araudian egiten daitezkeen aldaketak ere. Zergaketari horiek eragiten dieten pentsiodunen 2025 urterako. 15.120 euroko gutxieneko errenta jaso ahal izan dezaten. Hau da, 1.080 euro amala ordaintzari. Beraz, akordioa lehenbailen betetzea eta konponbideak bilatzea exigitu dute.
Zei hilabeteko atzerapenarekin iritziko zaie soldata igoera Hego Euskal Herriko langile publikoei. Jose Luis Escriba Espainiako Funtzio Publikoko ministroak baieztatu egin du biharko ministroen kontseiluan onartuko dutela 2% soldata igoera urtarrilaz geroztik atzeratuta dagoena. Urrengo soldatarekin jasoko dutela iragarri du Escribak atzerako eraginarekin, hau da, urtarriletik maietzera ordaindu gabe geratu zenarekin. Langile publikoen soldaten igoera bertan bera geratu zen 2024ko Espainiako aurrekontuen proiektua bertan. Bera geratu zenean, baina orain arte Madrilek ez du formularik aurkitu igoera hori aplikatzeko. 2% igoera Komisio Obreras eta UGT sindikatuekin negoziatukoa da, baina hala ere Komisio Obrerasek parte hartuko du bihar Espainiako gobernuak duen ordezkaritzaren aurrean Hego Euskal Herriko sindikatuek egingo duten protestan. Haren bitartez, ELA, LAB, Komisio Obreras, Estelas eta SK sindikatuek erakundei eta alderdi politikoei eskatu nahi diete haien lan baldintzak Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan erabakitzea eta ez Madrilen. Eta Arabako aisialdiko sektoreak akordioa lortu du eta deitutako greba egunak bertan bera geratu dira beraz. 3 eguneko greba deialdia egin dute ELA, LAB eta Komisiones Obreras sindikatuek Arabako hezkuntza aisialdian eta animazio soziokulturalean. 2022tik iraungita dagoen hitzarmena berritzea aldarrikatuko dute. Asteazkenean, hitzarmena negoziatzeko mahaia elkartuko da berriz ere. Aurrera pausorik ez egotekotan, ekainaren 24, 26 eta 28an greba egingo dute langileek. Sindikatuek salatu dutenez, azkeneko 2 urtetan 12 alditan bildu badira ere, patronalak ez ditu gutxieneko baldintzak onartu. KPI-aren araberako soldata igoerak, lanaldiaren murrizketa edota kontziliazioa eta egonkortasuna bermatzea aldarrikatzen du alde sozialak. Patronalak langileen prekarietate egoera gainditzeko gutxienekoak onartzen ez dituela salatu dute. Gauzak horrela, asteazkenean egingo den bileran akordiorik egon ezean, Arabako ludoteka, parketxe, liburutegi eta museoetako langileek 3 eguneko greba egingo dute ekainaren 24, 26 eta 28an. Eta nazioarteari begira, inoiz baino gehiago eskuin muturra boterera eraman dezakeen bozak. Eskuin muturreko RN izan zen Europako bozen gauean Emmanuel Macronen presidenteak harturiko erabakiaren postu zen alderdi bakarra. Frantziako legebiltzarra desegin eta hauteskunde berrietara deitu izanak kezka eragin zuen eskuinean zein ezkerrean. Europako bozetan garaie eta indarturik ateratako RN-eri Frantziako legebiltzarra ere bideratzeko arriskua handia dagoelako. Hala beharrean, kanpaina laburra baina intentsoa eramanten dabiltza alderdi guztiak, igande honetan izango dituzte lehen itzulia. Eta kiroleiko bueltakoei helduta, asteburuko kirel jardunaldien errepasoa egin du Jon Fernandez kirol kazetariak. Txirrindularitza, arraunaz eta zesta-puntaz hitz egin du, ikusi. Kaixo, zer moduz kirolari daukionez txirrindularitzarekin hasi behar dugu. Alex Aramburu da 2024ko errepideko Espainiako txapelduna San Lorenzo del Escorialen hasi eta amaitutako 200 kilometroko bilbidean nagusituta. Gainera, Movistar taldeak Oier Lazkano euskadunaren 2. postuarekin biribildu zuen jardunaldia. Aramburu bakarrik heldu zen helmugara, ihes eginda, 4 ordu, 39 minutu eta 59 segundu behar izan zituen ibilbidea osatzeko. 2. izan zen Lazkano, iazko txapelduna, 52 segundora, eta 3. postua Jesus Herradaren txat izan zen, 58 segundora. Mikel Landak 5. amaitu zuen garaiarekiko minutu bat eta segundo batera, eta Ander Okamika Burgos BH 8. izan zen minutu eta 8 segundora. Bestalde, Ander Ganzaba Laboral Kutxa Euskadi Fundazioko txirrindularia izan da elite mailako errepideko 2024ko Espainiako txapelduna. Eta ez dira berri onak bakarrik Espainiako txapelketan gizonentzat. Emakumeen artean, Usoa Ostalaza izan da ere txapelduna pasaden larun batean. Zarauztarra nagusitu izan zen San Lorenzo del Escorialen, kasu honetan 115 kilometroko ibilbidea. Azken kilometroetan Mabi Garziak jo zuen erasoa, eta Mallorcako ibili da lasterketa buruan. Atzetik abiatu ziren
Usoa Ustolaza eta Jurani Blanco Laboralkutxa Euskadiko Fundazioa taldeko txirrindulariak. Amaierako 500 metro falta zirenean egin zuen bat Ostolaza Garziarekin. Talmugarako 300 metro falta zirenean erritmoa bizitu zuen Ostolazak. Mabi Garziak ezin izan zion jarraitu eta zarauztarrak bere ganatu zuen garaipena. Jurani Blanco Ostolazaren taldekidea izan zen bigarrena, 5 segundora. Eta Mabi Garziak 3. 9 segundora. Ane Santesteban, Laboralkutxako Euskadi Fundazioa txirrindularia 6. izan zen 33 segundora. Ta gainera, kasu honetan ere lan bikaina biribildu du Eneritz Badillok 23 urtez azpiko errepideko proba irabazita. Badillok elite mailokoekin batera korritu zuen, 8. izan zen orotara eta bere mailako txapelduna izan zen. Paula Blasi 2. 14 segundora eta Marina Garau 3. Badillorekiko minutu bat eta 31 segundora. Beste alde batetik arraunari buruz, Pasai Donibanen jokatu ziren KAE bat ligako lehen jardunaldiko eta ETE ligako 2. jardunaldiko estropadak. Biak erlojupeko modalitatean egin ziren. 2024ko KAE bat ligako estrainako jardunaldian San Juan izan zen irabazlea. Ondorioz, Pasaiako Ikurrina irabazi zuen. Zumaiak amaitu zuen 2. 34 segundora eta Lapurdik 3. 42. KAE bateko ligako sailkapen nagusiko liderra da San Juan, 12 punturekin. Zumaia dago 2. postuan, 11 puntu eta Lapurdi 3. 10 punturekin. ETE ligako 2. jardunaldiko estropadak Zumaiak irabazi zuen, beraz, Pasaiako Ikurrina bere ganatu zuen. Astillero izan zen 2. 89 eta Kaiku 3. 8 segundora. Hala bada, ETE ligako sailkapen nagusiaren buruan da Zumaia 16 punturekin. 2. postuan dago Astillero 14 eta Kaiku da 3. 12 punturekin. Azkenik, zesta puntan Barandika López eta Ladutxe Baske bikoteek Markina Semeingo Gran Slameko finalerdietarako txartelak lortu zituzten. Beste behin, pilotalekua jendez gainezka egonda. Ladutxek eta Baske mendean hartu zuten Barandika López bikotea 3 setetan. 10, 15, 12 eta 5 eta 2 emaitzarekin. Baina Barandikak eta Lópezek nahikoa zuten joko bat irabaztea finalerdietara sailkatzeko. Hori bai, Ladutxe Basken bikoteak lortutako garaipenarekin amutxoko sailkapena zaildu diete Erkiagari eta Zabalari. Finalerdietarako txartela lortzeko bizkaiterrak 2 eta 0 irabazi behar dute hurrengo jardunaldian eta lapurtarrek nahikoa dute joko bat irabaztearekin. Eta kulturako bueltako helduta amaitu da azken arrok jaialdiko 22. edizioa, 50.000 lagun baino gehiago erakarriz ostegunetik larun batera. Pasaren urteko edizioko pertsona kopurua gaindituz, naiz eta eguraldiak lagundu, ez duen. Datorren urteko azken arrok festivaleko datak ere iragarri dituzte, 2025ko ekainaren 19 eta 21 bitartean hain zuzen. Amaitu da azken arrok jaialdiko 22. edizioa, 50.000 lagun baino gehiago erakarriz ostegunetik larun batera. Pasaden urteko edizioko pertsona kopurua gaindituz, naiz eta eguraldiak lagundu ez duen. Gasteizeko jaialdiak iraun dituen 3 egunetan zehar, Queens of the Stone Age, Sheryl Crow, Jane's Addiction eta Band of Horses bezalako nazioarteko taldeak egon dira eszenatokiaren gainean. Arabako ordezkaritza ere nabaria izan da urten jaialdian, Old Time Spooks, Entropia eta Moonshine Wagon taldeen kontzertuekin. Sarrera doan izan duten kontzertuak ere eskaini dira Andramari Zuriaren plazan, ostegun arratsaldetik larun bat eguerdira. Ostirala izan da egun jendetsuena aurtengo jaialdian. Queens of the Stone Age, Josh Homek lideratutako stoner talde Kaliforniarra zerrendaren buru zelarik. Datorren urteko azken arrok festivaleko datak ere iragarri dituzte. 2025ko ekainaren 19 eta 21 bitartean hain zuzen. Eta Iratigi Agirre-Azkuenaga kultura dituak kultur errepasoaren berri eman digu.
badator Bilboko zinegoak jaialdia. Datorren astelenean, hilaren 24an hasi eta uztailaren batera arte ospatuko da festival edo zinemaldia. Gainera urtengoa espazio berriekin dator. Begiradak film laburren saian 2 ziklo berri egongo baitira, alde batetik Queertopiak deitutakoa eta bestetik Sexilioak. Bilboko LGTBIQ+ nazioarteko zinema eta arte eszenikoen jaialdia da zinegoak ondo dakigunez, eta Bilborrok Golem Alondigan Bilbao Arte biran sarean, Arriagantzokian, edo eta guen museoan ikusi ahal izango ditugu bertan aurkeztuko diren filmak. Aurtengoan ere, zinemaren eta kulturaren bidez, sexu eta genero aniztasuna aldarrikatuko du jaialdiak bere obra desberdinen bitartez. Film luzeen sail ofizialean, 15 pelikula izango dira leian. Ohiko 3 saietan dagoeneko ezagutzen diren fik, dok eta crack narratiba berrien saian. Film hauek nazioarteko hainbat herrialdetik jaso dira, besteak beste Nigeria, Mexiko, Txina, Ameriketako Estatu Batuak, Grezia edo da Alemaniatik. Euskal Herrikoak ere jakina ikusgai izango dira. Alaitzaren Sana zuzendariak pelikula hauetako batzuk nabarmendu ditu, besteak beste, Brasilgo eremu zapalduenetako batetako saskibaloi talde queer baten bizipenak agertzen dituen Levante pelikula, baita Lesbia izeneko filma, Lesbos uhartean, 1980ko hamarkadan sorturiko lesbiana komunitateen historia kontatzen du, edota sexu grinan areagotzen eta polimaitasuna lantzen duen Vera y el placer de los otros filma, horiek besteak beste azpimarratu dituztenak. Orotara 5 ziklo izango dira, ohikoak diren haurtzaroa eta nerabezaroa zikloa, eta emakume zuzendariak. Iazko zikloen barruan, aldiz 2 ere estrenatuko dira lehen alde, izan bezala, Queertopiak, patriarkatutik, kolonialismotik, kapasitasmotik eta planetaren luze zabalean eratzen diren zapalkuntza sistema guztietatik ihes egiteko borrokan ari diren historiak topatuko ditugu ziklo horretan, eta bestetik Sexilioak euren jaioterria, familia edo ingurua ustera behartuta egon diren personen bizipenak bazterketa eta indarkeria pairatu dutelako, euren genero edo sexu anistasunaren gaitik, horiek jasotzen dituzten pelikula. Modu ofizialean, esan bezala, ekainaren 24an, datorren astelenean hasiko da, Arriaga Antzokian ospatuko den inaugurazio ekitaldiarekin. Antzokian egingo den gala hori, Nerea Arriolak eta Divina Komediak aurkeztuko dute, eta aldez aurretik, itzaron ezin bauzue, asteburu honetan ere egongo dira zinegoak 3-2 aurre jaialdian proiekzioak. Proiekzioez gain gainera, zinegoaken arte eszenikoak ere antolatu dira, urtero bezala, Getxo Kulturak antolatuta esaterako, ekainaren 27an Musike Barrin Erreka Mari Antzeslana izango da. Queer jaia, espazio politiko moduan eta bere islada irudietan izango da, hain justu zinegoak pro jardunaldi profesionaletan. Bertan hori izango baita landuko duten gaietariko bat. Beste urte batez, beraz zinearen industria eta sexu aniztasuna landuko dira jardunaldi hauetan, esan bezala, jardunaldiak ekainaren 27an eta 28an izango da. Jaialdiaren itxiera berriz, uztailaren batean izango da Bilborroken, eta bertan jakinaraziko dira edizio honetako irabazleak, nortzu diren. Eta Sormen astearen 3. edizioa, datorren astelenean, hau ere, 24an abiatuko da, nun eta Lekeition, Bizkaiko herri kostaldean kokatutako herri honetan. Kulturekintzen programazioan hitza eta oparoa izango da bertan, erreferente diren sortzaileak bilduko dituena, eta arlo ezberdinak jorratuko dituena baita ere, izan ere, musika, literatura, performancea, dantza eta zinea eskainiko dira Sormen aste honetan. 5 egunetan zehar beraz, publiko orokorrari zuzendutako jardueretan, kultur erreferente handiak izango dira. Bertan, besteak beste, Unai Elorriaga, Josu Aurrekoetxea, Gari, Maialen Lujanbio, Anari eta Dantzaz konpainia. Bestalde, antolakuntzak ere nabarmendu du, Sormen aste honek egundoko aukera ematen dola baita ere, sortzaileak bertatik bertara ezagutzeko, eta sortzaileekin harreman
estuagoa gozatzeko. Formatu txikiko ikuskizunak izango dira denak, eta antolatzeik ere esmeratutenez, batez ere nahi dutena da sormen hauek zuzen eta artez eskaintzea, eta batez ere publikoak ere horrela interpelazio handiagoa lortzea bihotza ukitzeraino. Loraldiak, ekitaldi eta jarduera hauetarako sarrerak online saltzeko mikrosite espezifiko berri bat garatu du, sarrerak.loraldia.eus webgunean eskuratu izango dituzue sarrerak beraz, eta berrikuntza gisa lorazainek jesarlekuak ere erreserbatzeko edo aukeratzeko aukera izango dute. Musikagela Fest jaialdia egingo dute hilaren 22an larunbatean Donostian. 5. edizio honetako kartela 9 emanaldik osatzen dute. Urtean zehar musikagela zerbitzuak kudeatzen dituzten lokaletan entzeiatu eta kontzertu zikloetan parte hartu duten 8 tokiko talde ez gain, Drugos izango da baitari talde gonbidatua. Jakinaren Donostia Kulturak 2004az geroztik eskaintzen duen udal zerbitzuak egian eta Intxaurrondon entsegu lokalak kudeatu eta kontzertu zikloak ikastaroak baitare, tailerrak, musika master klasak eta mailegu materiala eskaintzen die bertaratzen direnei, zuzenekoak eta grabazioetarako, aholkularitza ekimenak, eta horren emaitza ikusi ahal izango dugu, horren emaitzetako batzuk ikusi ahal izango ditugu larun batean. Egun osoko jaialdia 2 zatitan banatuko da. Lehen zatian, Los Beleta, Sasha Smith eta Luke Armstrong arituko dira, beste eguerdiko 12etatik ordu 2etara. Eta bigarren zatian aldiz, arratsaldeko 6:30 hasiera emango zaion zati honetan, arratsaldeko 6:30 hasi eta gaueko 11 arte luzatuko denean, Gardena, La Ola Maldita eta Drugos taldeak izango dira besteak beste. Antolatzaileek esan dutenez, euria edo eguraldi baldintzak desegokiak izan ez gero, jaialdia Intxaurrondoko kultur etxera eramango litzateke. Eta musikatik zinemara, baina hiri berean Donostian jarraituko dugu, izan ere Larrotxene bideoak ikasturte honetako filmak aurkeztuko ditu ekainaren 21ean, hau da, ostiralean, Donostiako antzoki zaharrean. Ostiralean beraz, arratsaldeko 7etan hasita, arratsaldeko 7etan izango baita. Itzordua, ikasturte berezi honen ostean, Donostiako Intxaurrondoko Larrotxene bideo eskolak bere bideo batzuen edo ekoizpen batzuen ikuskapena egingo du proiektzioa. Azken urtean egindako berrikuntza lan handiek sorkuntza proiektuak piztu dituzte, laborategia, soinu eta irudi edizio gela berritua, formaziorako areto eta abar, eta ondorioz ikastaro kopuruak ere gora egin du aurten, baina baita material lagapen zerbitzuak ere. Beraz, ikasturte honetan 4 produkzio oso eta 3 koprodukzio landu dira eta guztiak ezagutzeko aukera izango dugu ostiralean. Larrotxene bideoko irakasleak ere bertan izango dira, esan bezala ostiralean, Oskar Tejedor, Ander Sagardoi, irakasleak besteak beste, eta gonbidapenak emanaldiaren egunean bertan, jaso ahal izango dituzte bertatu nahi dutenek, Antzoki Zaharreko lehiatilean, arratsaldeko 6etatik aurrea. Bestaldi, eta aurtengo ikasturteari behin betiko itxiera emateko nolabait, ekainaren 28an, arratsaldeko 7etan, hitz eta pitz ekitaldia antolatuko da, Intxaurrondoko kultur etxean, eta pitxin moduko saio honetan, Larrotxene bideoko ikasle hoi eta irakasleek euren etorkizun edo egitasmoak aurkezteko aukera izango dute, baita lankidetzen bila joatikoa. Saio honetan parte hartzeko mezu bat idatzi behar da Larrotxeneko Donostia posta elektronikora, Larrotxene bideo abildua donostia.eus. Eta mundu mailako bira bati ekingo dio Fermin Muguruzak 2025ean, izazarean parekarturiko mezu bidez, beste behin agertokietara bueltuko zela iragarri zuen Fermin Muguruzak 71 urte bete zituen egunean, joan den apirilaren 20an. Orain baina, itzulerak are gehiago irango duela iragarri du Muguruzak eta zabalduko dela mugaz beste aldera ere. Nazioarteko bira egingo baitu 2025ean.
Mundu mailako bira bati ekingo dio Fermin Muguruzak 2025ean, Ixasarean paraturiko mezu bidez beste behin agertoketara bueltatuko zela iragarri zuen Fermin Muguruzak 71 urte bete zituen egunean, joan den apirilaren 20an. Aurtengo abenduaren 20an, Bilboarenan kontzertu handi bat emango zuela jakinarazi zuen bertan, besteak beste, bere ibilbidearen errepasoa egiteko kantuan. Abenduan, Bilboko Miribilan egingo dituen bi kontzertuetarako sarrerak berehala agortu ziren, eta ondorioz, sorpresa bat egongo zela iragarri zuen Muguruzak. Orain baina, itzulerak are gehiago irango duela iragarri du Muguruzak eta zabalduko dela mugaz bestaldera ere, nazioarteko bira egingo du 2025ean 18 kontzertuko osatua. Ekainaren 20a kortatuk lehen maketa kaleratu zuenetik 40 urte bete diren eguna hautatu du iragarpena egiteko. Lehenbiziko maketa da nabarmendu nahi izan duena biraren berri emateko ekoizturiko bideoan. 11 urte dira Muguruzak nazioarteko birarik egin ez duela eta dioenez 2025ekoak askorako balioko du. 40 urteko ibilbideari errepasoa emateko baliatuko dituzte kontzertuak, taularatzeko bai kortatun, bai negu gorriaken eta bai bakarka sorturiko kantuak, baina baita oro bat zentsurari erantzuteko ere. Birak Muguruzaren 40 urte baino gehiagoko ibilbide musikala repasatuko du eta Europa, Amerika eta Asiako hainbat hiritara iritsiko da kortatu eta negu gorriaken hastapenetatik hasi eta bakarkako lan berrienetaraino. Urtarrilaren 18an abiatuko du bira Muguruzak Tenerifeko Agüere aretoan eta hilabete berean egingo du bigarren geldialdiare hilaren 24an Bartzelonako Palau Santiordin. Muguruza batetik bestera mugituko da hortaz 2025ean, baina jakinarazi duenez kontzertu guztiak ez dira izango Euskal Herritik kanpo. Euskal Herrian geldialdi bakarra izango du Donostiako Anoeta estadioan ekainaren 14an. Muguruzak azaldu duenez Donostiarako kontzertu honetako sarrerak igande honetan, hilaren 23an, goizeko 9etan eskuratu ahal izango dira 42,5 euroan. Birako beste kontzertutako sarrerak hilaren 25ean, asteartean, goizeko 9etan lortu ahal izango dira. Eta azken berri horrekin albistegiaren bukaerara heldu gara. Horiek izan dira egunak utzi dituenak guztiak eta gehiago uneoro Amaikako sare sozialetan edo amaika.eus atarian. Kaleko Urdangak taldearen txost abestiarekin utziko zaituztegu. Hurrengora arte. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. 2017 errepidean, Bilbon, Basurto eta Kastrasena artean errepidea moztuko da, eta horretarako